larritzat jotzen dugu, benetan larritzat, atzo gertatu zana, eta aurrekaririk izan ez duena atzo gertatutakoaren tamainakorik, eta gure ginalak egingo ditugunak berriro ere gerta estedin. Hauteskunde prozesu honetan, agerian geratu da EAJak eta PPek, Kutxabanken boterea banatzeko lortu zuten akordia blindatua dagoela, zegoela, eta PSek eta Komisionesek beren babesa eman diotela Euskal eta Espainiar eskuinaren finantza ereduari. Komisionesek hain zuzen ere duela astebete kaleetan zegoenean politika ekonomiko neoliberalak salatu ustatzokoan, hoiek berau garatzen dituztenak babestu egin zituen. Gertatutakoaren balorazioak biat alditu. Alde batetik formala, prozesua bere horretan salagarria izan delako, etika, gardentasuna eta demokrazia falta izan dira, eta Gipuzkoan azpijokoak ere erabili izan dira Kutxaren kontrola ziurtatzeko. Araban, inertziaz jokatu da, EAJ, PP, PSE eta Komisiones itun berriaren gehiengoa etzegolako jokoan. Etika falta izan da, balantza Euskal Herria Bilduren aldera eraman zezaketenek jasan behar izan duten presioa lotsagarria izan delako. Gardentasun falta izan da, Gipuzkoan existitzen ezten gehiengoa ziurtatzeko estatutuak egokitu egin zirelako bere momentuan eta atzokoan ere estatutuen irakurketa erabat alde bakarrekoa eta interesatu egin zelako. Ezkerreko subiranistek jendartean duten ordezkaritza erakundetara eta finantza esparruetara iristea saihesteko gehiengo artifiziala eraiki dute beste behin ere. Demokrazia falta izan da, EAJak, PSEek, PPek eta Komisionesek ez dutelako onartu nahi izan Gipuzkoako gehiengo sozial eta politikoa Euskal Herria Bildurekin lerratzen dela. Erakundetan ez dakit zein akordioren beldurra ikusten duten batzuk, baina hemen akordioak pairatu behar izan dituen bakarra Euskal Herria Bildu izan da bazterketaren bitartez. Kutxako batzarraren 79 ordezkaritik 35 ditugu Euskal Herria Bildun. Herrialdean gehiengo zabala eta irmoa daukagu, eta azken 3 hauteskundetan irabazi ditugu udalen gehiengo oso handi batean agintean gaudelako eta diputazioan ere bertan gaudelako. Orain aldiz, EAJak erabaki du gehiengo hori ez duela errespetatzen. Jeltzaleek legebiltzarrean duten gehiengoa baino askoz zabalagoa izan arren. Eta EH Bilduk hasieratik aitortu eta errespetatu du gehiengo hori. Iturbek, Kutxako presidentea, batzarreko 14 ordezkari baino ez dituen hautagaitzaren buru da. 79-tik 14ren ordezkari. Eskrupulu demokratiko gutxi izatea erakutsi du Xabier Iturbek prozesu honetan zehar. Interesen arabera, modu batera edo bestera jokatu du. Eta horrek agerian uzten du etikarik ez dakala eta herritarren borondatea ez duela errespetatzen. Eta hori egin alizateko estatutuen irakurketa partziala egin behar bada ere egin egiten da. Gatozen orain balorazio politikora. Jarrera hori erabat salagarri eruditzen zaigu, are gehiago normalizazio politikoaren helburuak adostasunetarako eta akordioetarako alegin berezia eskatzen dienean arduradun politikoei. EH Bildutik horretan gaude. Beste batzuk nabarmenda ezetz, naiz eta horretarako elkartu behar dian erabat desberdinak eta beste kasu batzuetan sekula elkartze ez dienean, kasu honetan elkartuz. Baina akordioak erdiesteko eta Kutxabank denon artean eraikitzeko gure asmoei ateak izten saiatu diren arren EH Bildutik gure lanari ekiteko asmo guztia berresten dugu. EAEko 3 kutxek bat egiteko akordioa lortu zenean, jaso genuen lehen danbatekoa muturren aurrean izan zan, naiz eta akordio horri diskrepantzia osoz, baina erantzukizunez aurre egin zitzaion. Naiz eta bat etorri ez osotasunean, erantzukizunez desberdinekin hitz egin nintzen eta akordioetara iristeko asmoa eta helburua izan zen, etorri utzi zitzaion. Bat egite prozesuaren beharra ikusten zelako, eta bizi genuen un ekonomikoak alegin berezi eskatzen zuela ulertu genuelako. Hala ere, bategiterako lortu zen akordioa, erabaki alde bakarrekoz hautsi zuten,
EH Bildurren ordezkaritza mugatzeko eta murrizteko helburu bakarrarekin. Euskal Herriak une politiko jakin bat bizi duen honetan, bazterketaren politikara itzuli gara berriro ere. Desleial jokatu dute, eta gure herrian beti ere zailak izan diren alderdien arteko harremanak kolokan jarri dituzte. Harreman horiek inoiz baino arinagoak izate eskatzen duen une politiko honetan. Esparru politikotik haratago kondorioak izango ditu atzo gertatutakoak noski. Jakin badakigu, Euskal Herria Bilduren aurkako frontearekin bat egiteak barne tentsioak eragin dituela Komisiones sindikatuan. Eta argi dago, erabaki horrek ez diola mesede egingo sindikalgintza ulertzeko modu horri. Hain justu, lan sindikala inoiz baino beharrezkoagoa den langileriarentzat. Ez izan zalantzarik, kutxaren azken batzarra impugnatzera goazela. Atzo iragarri gendun eta asmurrekin jarritzen dugu. Ez dugulako onartzen, Gipuzkoako herritarren borondateari iruzur egitea eta atzo hala egin zitzaion. Eta gure herriko finantza erakunde nagusira aldaketa eramateko asmoak hori merezi duela uste dugulako. Ezin dugu esan, prozesuaren gora berek harritu gaituztenik, EAJak eta PPek bategite prozesuaren astapenetik erakutsi zutelako Kutxabank kontrolpean izateko asmoa zutela. Eta ez zutela onartu behar kudeaketa eredu alternatiboak proposatzen dugunok administrazio kontseiluan lekua izatea. Baina egia da, EAJ uste genuena baino asko zurrunago joan dela. Eta uste genuena baino babes zabalagoa izatea lortu duena. Kutxabanken EAJak botere osoa izateko borrokak kapitulu asko izan ditu. Bategiterako akordioaren haustura, kutxen legearen tramitazioa, eta PSek eta PPek babestua azken aste honetan egin dituen trikimailuak eta azpijokoak. Baina guzti-guztietan helburu bat izan da agerikoa. Euskal Herria Bildu Gipuzkoatik baztertzea. Hau da, sozial eta politikoki gehiengoa garen lurraldetik baztertzea. Eta aldi berean, indarrean dagoen finantza ereduaren aurka azaltzen direnak, krisira eraman gaituen ereduaren aurka azaltzen direnak jokatzeko aukera gabe ustea. Formetaz eta ondorio politikoetaz hitz egin dugu, baina Kutxabanken ere izango dira ondorioak. PSek eta Komisionesek ezin dute herritarrak engainatzeko beren asmoarekin jarraitu. Kutxabank banku pribatu eta espekulatzailea izatea nahi dutenek beren asmoak gauzatzeko eta garatzeko bideak eraiki dituzte. Desjabetzeak eteteko proposamenei ezetz esan zioten horiek beren horretan jarraitzen dute momentu honetan. PSek eta Komisionesek eskuinaren proiektua babestu dute. Argi esan behar dau, alternatiba bazuten arren, eta hori bazekiten ere. Kutxabank kudeatzeko bestelako eredu bat Euskal Herria Bildurena zan, da eta izango da. Eta EHBtik lan horri ekingo diogu, naiz eta fronteak bizirik mantenduko diran.